zenean ama eskailera bat egin nuen. Zegu baino bezain gogatua, izagak bitzera joateko, poltsikoa izagetzena, kometaz bete jakiko nahi, eskolako lagunen artean. Banan, banatzea, baina zuri, amatxa zuri, iabi betea ekarriko dizu. Hauindabi falta autu gabe, etxea hauidezazu. Kaixo, Eugeni! Kaixo, Eugeni, haze abestia hartu dezuna, aukeratu dezuna. Ezagute zenu. Bai, eskerrik asko, Eugeni. Zemun zaude, zemadun zaude. Ni, ondo, oso ondo, behira, bizta honekin da zurekin, oso ondo. Publikoak edu ikusten, baina bizta ederrak ikusten ditugu. Horren gainen gaude, berriz ere, azeke zuke pozik. Baina, zarauz. Bai, zarauzkoa bai. Zarauzkoa naiz. Irakasle euskera, feminismoa, hainbat alo jogatu dituzu, nola zinean mugimendu hauetan pixkat aurpegia ematen. Bueno, nik uste nire bizitzan suerte handia eukietela, hainbat pertsona ezagutziakin. Eta bat oso importantea nire bizitzan Manolo Urrieta. Beste jende batzuek bai, baina arek erakutsi zian, edo arekin ikasi nun, euskalduna izatea zertzan, euskera maitatzea zertzan, musika, ritmoa, doinua, ze importantea dan bizitzan. Eta horrela hasi nintzen, gero baita ere konturatu nintzen umiakin oso pozik ibiltzen nintzala, eta hasi nintzen haurtzaindegi batean lanian. Guk iriki gendun zarautzen haurtzaindegia. Baina, ez zinen hasi lehenago beogaga, begoago ezan. Hori gero, lehenengo hasi ginean haurtzaindegian, orduan hasi zialako edo hasi ginalako emakumeak esaten gu ez ginala bakarrik etxeko lanak egiteko. Baitaren nahi gendula, kanpora erten, soldata irabazi, eta gure buruaren jabe izan. Eta horrela hasi ginean, haurtzaindegiak lanea jute zian emakumeai, umiak, nun baiten eukitzeko ondo. Eta gero irakasle ikasi nun, eta junitzen aiako eskolara. Baina, nire ditu pixka akontezimenduak ubikatu zer bai bidainiaga jute zinen udaleko batzuta eta txapaz ezagutuko zenun edo lehenago. Ez, txapaz gero. Gero? Gu oso gazte jun ginean Manolokin bidanira, bidani Goiazen zeukaten baserri bat, Mikel Handegi izenazuna, eta ara jute ginean umiakin, udalekuta, 10, 12, 15 egun pasatzea beraiekin, eta izatezan guretzako lana, baina aldi berian poza. Hori Goiazen ite gendun udaran, eta iten un lana denda batian, muebliak saltzen, eta beitu, bordatzen erakusten makinaz. Oso gazte, nitzanian, bai. Jo, sekulako esperientziak izango zian, haiek ez? Bai, beste garai batzu ezian da, 15 urtekin, 16 urtekin lana iteren duen normal.
Ikasketak oso jende gutxik egite zituen, eta normalian gu ginean eskola bukatu, eman dezagun oaingo EGB bezala, eta lanea. Eta gero hasi ginean, lan diferentiak egiten genitu, baina gaztetan hori izan lan hain dendan, udaran Manolokin oporretara junbiarrian Manolokin umiakin, da horrelako gauzak egiten genitu. Zer goizapen dituzu udaleko aietaz? Oso ona. Adibidez, ohitu ginean, edo ikasi nun, bazkal aurretik kantatu inbiartzala. Gu ere bai, kantatzen. Eta kantatu iten da gero bazkaltzen hasi egin. Gero, Manolok ikusten bali mazun gau argi bat zegoela eta izarrak zeudela, esate zigun, ala guazen, milioik izarreko hotelea lo egitea. Eta jute ginean umiakin da mantakin, karretera, etzate ginean, eta hote ginean izarrak ikusten. 20 minutu order ditxo bat. Gauz horiek oso, ez dakit, politak zian, berriak zian, da posik ibiltzen. Zer ondo. Eta irakasile lanetan ere, asetzenen momentu batean, leheno komentatu deu, gauza asko deskubituko zenitun irakaskuntza munduan, zer ikasi zenun adibidez. A ber, irakaskuntza, ni oso pentsatzen suerte handia eukinula, aia da junitzalako. Ze aia da, herri txiki bat, ez esan hori, terrenos oso handia da, auzo asko dauzkate, baina eskola txikila zan, 120 marrume guztira, orduan, ze suertia da hori, ezagutze dituzu umedanak, ezagutze dituzu irakasle danak, eta ezagutze dituzu guraso danak. Eta orduan beste harreman mota badao, eta gaina herrian ere oso herriko parte bat sentitzea. Orduan horrek asko egiten du. Eta aiako umiak oso ume naturalak, oso ume autentikoak, jatorrak, ez dakit nola esan, ni oso pozik gaten izan eskolan umiakin. Ja beste gauza bada, hezkuntza sistema. Bai. Baina, aldinak ere denetatik egongo zan, Bueno, ni hasi nintzanean zeuden 3 urtetatik 12 urte bitartekoak, Gero badakit 2 urtekoak ere hasi ziala, baina ni jo nintzanean 3 urtetik 12 urte bitartekoak. Gero 12 urtekin Zarautza joan behartzuten, eta horrela esan. Irakasle bezala, zentzuk ziren zure helburuak umeekin egoteko garaia. Nire helburua zan bat, umiak gustua etortzea eskola. Umiak eskolan gustua sentitzea. Gero, badakizu dadola programazio bat, eta hori. Baina, helburu printzipala zan, umiak gustua etortzea eskola. Eta gustua baldin bat zeduen, ni pentsatzen nun, erresago ikasiko zuela, eta erresago sartuko gina, eta hori zan helburua. Asko kantatzen genuen. Asko, hori horrena da, balumentza, eta aldo ontza, ze asko kantatzen jarraitzen dugu. Irakaskuntzan aurrera juntzinen, ala, sistemak eta aldatu egingo ziren hezkuntza sistemak bez. Ni nahiko kritikoa naiz. Bakite. Eta iruditzen zait, hezkuntza sistema dagoen bezala, iten deula, 4-5 urtetik behin edo horrela, modan jartzen dian hainbat, ez dakit, metodo edo pedagogi, martxan jarri, baina ez gehala juten sakonera, eta existitzen dituen bitartean, gelak, itxita, mai bat, zila bat, ume bat, ez dakit, eta gero, danai, berdin, ematia, ez dakit hori, erantzuten dion umeen beharrai, eta, baina, bueno. Ume bakoitza ezberdina da, eta
elkarrizketa batean entzun nuen Iñaki Insaurzi pedagogo bat egin niona esan zedan. Ume bat ez badago gogotik ondo edo triste edo pena ginen ezin da berakin lan egin. Hoxe. Hori da oso importantia. Guk ez baldin badakigu nire gelara edo gure gelara etortzen da umeak atzian zer daukan, gu bakarrik esatia, benga, hau ikasi behar duzu, baina buruan beste kezka batzu baldin badazka, nola nahi den nik ume horrek kezka horiek entzia eta hastia batoketa bat edo esaldi bat egin. Hori da jakin behar dena. Eskola txikiak emateizu aukera gehiago, umeak eta ezagutzeko eta familiak. Baina horrin behar da lana. Orain umei babestu egiten ditugu, gehiegi babestu ditugu, eta umeak ere akatsak egin behar ditugu, egosi behar da, negar egin behar du, ebebar egin behar du. Hori da ume baten askatasuna, ez? Bai, esaten da gaizki eginaz ikastea hala, ez da? Hori da. Eta alde batetik agian egiten dira babestu, baina beste aldetik ni oso arraro egiten zait ikustia urte terdiko edo 2 urteko ume bat, mobila hartuta, kotxian, pelikulak edo ez dakiz zer ikusten. Hori babestia da. Ja. Badaude gauza batzuk babesten ditugu agian edo uste, baina beste aldetik ez dakit noaino zuk esan dezuna egia da. Eroriaz ikasten da. Orduan bai on beharko gendukela hor, ez da? Guraso, ikasle danak. Baina ez dakit horrela egian egiten. Baina, bakizu, zer esaten dezen ni behatzi urteko joba badakar, nekin bizitzen sekulakoak esaten dezukit, alaiz musu bat. Eta mobilak indao, denboa guztia, eta nire abebakin komentatzen, eta esate joz, hemenik urte batzuta, egiko pake guztiak teknologikoak izango dira, eta beraiek manejatuko dute, osea, bide honetan hasita, Bai, nik ere badakate biloba etortzen da gure etxea Bazkaita, eta beti esatik, utziko ezu mesedez telefon hori. Utziko ezu mesedez. Bai, ez dakiz zein dan etorkizuna. Dagoenarekin inin behar dugu ezin dugu ukatu hori, baina egia da pixka pentsatu behar da. Baina zer da ume bat. Zer da ume bat. Ume bat zer dan? Bai. Ume bada pertsona bat, jaiotzen da momentutik, eta bizi modu hontan edo biziko dan tokian, bizitzen ikasi behar duna. Eta bizitzen ikastia zer da? Ba ez bakarrik eskolara jutia. Gauza asko, da bizitzia. Jakitea zuk esan dezuna, eroriaz ikasi, familia zer dan edo nola bizidan, jaten duna zergatikan jaten duen, jazten duen erropa zergatikan, gauza asko dia ume batek ikasi behar ditunak pixkanaka, heldutasunera heldu arte. Eta batzuek ez geha baina heldutasunera heltzen. Horregatik gaude, haundiakean, ume batzuke nibezela esate bateako. Baina ume izatea ez genduke utzi behar inoiz. Inoiz. Gauza asko. Edak ezeinek esaintzun, baina umeak denu gea. Eta bai. Zer hitzapenak ekartzen dugun Manolo Ubieta entzuten dugunean, ez? Manolo niretzako lotzen den musikakin. Bai.
eta lotzen dut ze kapazitatea zeukan abestiak asmatzeko. Hori da. Nahiko genuke Beitu. batzuk gaitasun horeuke. Bere bizitzaren azken urteetan, ite ginean ostegunero elkartze ginean kuadrilla bat. Eta gaiak ateatzen genitun konbersaziorako. Eta akordatzen naiz gu orduan izan ginean, Aiton Amonak txapaz da bila. Bueno ba, enteratu zanean horrekin, hasi zan Aiton Amonai abestiak idazten. Gero hasi nintzen, beste konversazio bat, emakumeak, feminismoa, bueno, orduan hasi zan emakumeai buruze abestiak idazten. Hau da, denbora guztian da beak esatezun, dana dakat musika dakat. Nik atzo guai, Aiton Amonak aipatu dituzula, atzo gauean ikusi nun Pupu eta Logeek atera zuten alako reportaje moduko bat zagautzeko Aiton Amonakin eta bideoklip bat ez bazea egotzen gero erakutsiko dizut zelan eta bat eta esan biak marigeen gana noa ikusiko bideoklip bat eta bai. Marigeen euskera ere euskari izugarria izan da zure mugimenduetan ez. Nik esango izut, ni monjetako eskola junitzen. Eta monjak, frankistak zian gehienak, danak ezin da, baina asko bai. Nola, Eta orduan esaten ziguten, debekatuta gendun euskera hitz egitea, baina aldi berian esaten ziguten, baserriko neskak etortzen zianen eskolara, hoiek entzuten baldin badituzu euskeraz, burla egin. Eta itxian, gure amak eta aitak euskeraz hitz egiten zuen. Amak castellanos bazekin. Denda eukizuten, baina gure aitak illa etzekin castellano. Orduan, euskera poliki-poliki guk galdu ingenuen. Guk castellanos bizi ginean. Gure kuadrilean dana castellanos. Baina 15-16 urtekin, hasi ginean, nun bizi gea, euskalduna gea, euskera, zapalduta da, eta hasi ginean, euskeraren alde, Euskal Herriaren alde, horrela. Eta akordatzen naiz behin gure aitai, esan nionean, euskera da gure hizkuntza eta zea, aitak esan zian. Zuek euskera maite dezue, castellanoa dakizuelako. Beak zenbat burla, zenbat gutxiespen jaso zituen castellanos gaizki hitz egite zuelako. Orduan, hortikan hasi nintzen ni, benga, euskera, gure herria, gure hizkuntza, benga. Nezagutea aukien zagatek. Txiki-txikitatik dakite euskara etxeko sukaldean jantzua eta gero gaztelera paraleloan ikasi du aspazionez jende asko etzekielako euskara. Hala ere, zekienak niri euskaraz ituzlean eta goatzen nahi geneukan irakasle bat legazako leire hasi zan handik urte batzuta eta bera euskaldun peto-petoa zan eta nina gaztelania gabatua nuen eta zaituzia nekin euskaraz, baina eta gizuzte bronkak, ni sei urteko txiki nuean jolasten eta ez da haunditan goatzen zela eta esaten dezula txikitako bronkatzen esan uango hartzena eta bronka zirena. Eta goatzena egun bertan nire ager, baina nire ager
eta agertu zidan besotan, ni amanta langin eta dena, eta maian eseri ninu, eta esan zidan, entzun gauza bat, nire agez, alagrima bi, esaten zidan, altua nasa, entzun gauza bat, garai batean, debekatuta zeon euskaraz hitz egitea, eta gu zortedunak sentitu behar, euskaraz aske hitz egin dezakegulako, eta irudi hori ez zait sekula aztuko, sekula. Gero ni baina, gero pikatzen izan, eta esaten du, temeio. Eta bera esaten zidan, mentxuriano. Ona. Oso noen Opa leire, Opa, igantziko leire agertzea, asko maitetan. Maruke, baina jubilatu egin zinen, zer sentitu zenuen jubilatu zinenean. Atxekabea, poza, ilusioa, beldurra. alde batetik pena. Ze oso pozik guten nintzen eskolara, baina garai hartan hasi zian esaten jubilazioak luzatu ingoziala legiak aldatuko zuela eta ez dakiz zer da esan zen, venga. Jubilatu inbiartzate, ze ez da... Eta gero segitu nun jubilatu arren, juten nintzen hastian bitan, arratzaldetan, hango aiako umiakin gauzak egitea, tailerretan horrela, eta zukadaritza egiten. Eta gero, poliki, hasi ginean, zarautzen, ikaslagun taldia sortu gendun, eta oraindikan iten deu, klasiak ematen dizkio, beharra duten umiai, euskera maila hartu ezinik daude nahi, edo matematiketan ondoz di joan nahi, eta horiei klasiak ematen dizkio, voluntario gaude 14 pertsona, 14 batzuk irakaslea, bestiak irakasleak ez diana, baina prest daudenak, eta egunero, hastian ordu bete, egunero, bostetetik anzeirita, klasiak ematitu. Eta oso pozik. Zen pozo, aizko ez dugu jubilatuta bai, baina egitizatuta. Hori da, hori gure porrotzen. Hola. Jubilatu bai, erretiratu ez. Bai. Zein da Kontxi Aizagona? Kontxi Aizagona da, nire lagun bat. Musu bat, Kontxi, hemen gaude. Manolo Nandri izan dakoa, urte askotan, eta oso baitari irakasle izan zana. Bai. Eta oso emakume, esango izunik, laguna oso batzegina, oso... Indartsua. Oso indartsua. Baina Manolo tabeak, hogei urteko diferentzia zutela. Uste gehiago. Bai. Manolo kriston suerte haukizu. Eta Kontxi ere. Bai. Vale. Zer musika entzutezu, Juan. Horako bera. Esango izut. Musika entzuten dut irratian jartzen duena. Eta bestela itxian baldimana honi horrela, entzuteitu nire garaiko Entol Sarmiento gustatzen zait, abesti batzuk. Entol Sarmiento batzuk gustatzen zaizkit. Entzun dezaket. Gero esango izut. Esti Marquez, nire ikasle hoia da. Nire umia da Estitxo Marquez. Eta haren abestiak entzuteitu. Bai. Lenguan egontzan zarautzen kontzerto batea eta junitzan. Gainera, anaiak indabile, edo bakarrik. Ez, bakarri dabil, bai. Aitakin bolara bat, oain bakarri dago. Aitakin, Mikel Aitakin. Bekatzen du, anaia zalanila. Gusto jarriko aita. Naskuta. Aita gusto jarriko, zego, gaztian aita. Mikel ezagutzeke ala, musu bai. Bai, hori da, behitu. Bai,
Eta, baina batez ere, Xabier Lete, Mikel Laboa, Xabier, oie, ni garai hortakoa naiz. Eta bestela, gaurko musika, ez dakit, ez naiz. Eta ingeles ez da horiek ez ditut ulertzen, orduan ez horrez. ni nahi Benito, Mikel Laboa, bai. Xabier Lete, guainago talde batekin apizka, aurre batuera, zugan taldea. Zugan. Bera esangoa, ja utzi zuten, baina txiki-txikitatik zuten, eta Gatiburu bai gustatzen. galtzego, nik ez dakizu, ze saltoak botatzen dituna, gatibuko Gatibuak ere kontzertu gustatzen zaizkit, bai. pila bat, baina musika debatea utziz, zer egitea gustatzen zaizu, zergatik denboa eukiko zuez. Gustatzen zait, ibiltzia, baina gero gustatzen zait. Arratzaldero, nire lagunakin, kafi hartuz, egoera eta hitz egin. Alegia mundua konpondu. Oso hori egiten duguaz, ikaslagun bukatzeten nian zeiretan, normalian jutegea, kafe bat hartzen dugu, merindatzen dugu, hitz egiten dugu, 7 terdiak arte horrela. Baina baita ere banago bi talde, liburuak irakurtzen dian bi taldetan nago, eta hori ere asko gustatzen zait, asko ikasten nahi naiz horrekin. Zuk irakurtzen duzu liburu bat, eta bane. Baina gero jutezea taldea, eta arek hartu du beste gauza bat, eta eta orduan oso... Nahiago, aizko gustatu zen, leheno komentau zure semea, ni lasai aizko pasan daitekela 5 edo 6 euro irakurtzen. Ikain beste ez, Ba. Ez, asko da hori, Denboa pasa izea, ja, irakurri dugu Los Pilares de la Tierra, eta alako toltxoak, eta irakurri no, bai. gustatzen zen. Bai. Ni baina inaiz irakurtzen Del color de la leche. Me suena, onora, Neil Leeson edo izena du, eta pixka gogorra da, Ez dut bukatu oraindik, baina... Ni irakurtzen nahi El Regreso. Hori ez dut El Regreso era Nicolás Sparksena, autore estatubatuaga, idazten du novela romantikoa, baina ja helduago batean kokatua, eta nola bizitzak bigarren aukera bat ematen dizun bat, nola gustatzen zen. Baina zuere pertsonazea gizakia emakumea esan dugu, emakume borrokalaria, irakaslea ezenakoa eta mila esatzaitan sartua, baina ni bezala. Baina, zuk ere, zure kezkak edukiko dituzu mundu polit eta kutre honetan. Zentzuzia mamu horiek. Nik gauza asko ez dakizkit, baina iruditzen zaite orain da dijoan virtualismo hau, nola esatea, realidade virtuala. Ez dakit ila ez horretaz, eta ez dakit ez detelako nahi, jaki. Ze igual bildurra matei. Baina lenguan entzutia hortan ibilidan pertsona bat, bildurtuta bea, nolako velozidadia eramaten nahi dan realidade virtual hori, eta beak espero zula hemendikan 50-60 urtea gertatuko ziala, oain gertatzen nahi dian gauzak, eta utzi indu, Google edo ez dakit nondikan junin da, zanu, mekatxiz, honek hori esate baldin badu, zer dago hemen? Eta benetan, eta gero, dakaten edadiakin, badakit, nik igual ez detela ezagutuko.
Iringo naizelako, no? Baina atzetik handatozen nahi, ze mundu, horrek eskatzeit, horrek bai eskatzeit. Nahi hauekin lotuta kezkatzeit generazio aldaketak. Nola baitez, horrela esker gogorra didazu esaten baterako. Ni guai unibertsitatean nago, antropologia ikaste 26 urte ditut gaztean, bale? Baina nire gelakideak batxileretik atera dira, eta ja saretzen gaituzte denak multzo berean, eta nire ikusten ez nigandik eta haien artean generazio aldaketa puntu bat zen txikian entzena bete jatzen dut. Adibide bera, ni txikian entzena zan etxea iriki eta loea jatzi jolastea. Zenu jolastaio guztiakin zazpitan betezu telebistan eta zortzitan afaldu. Gero beteko bronka, edatoria junai, jomazea, eta alolo guenda demoagozu mobila, WhatsAppa, antzietan hori ezin egon eta ja ez dago lotipiko ze gero bostetan plazan, edo tablatuan nuna hori, ez dago. Arrazoi dakazu. Ikustia, pasian zuaz eta ikustia, 3 edo 4 aste, elkarren ondoan eserita, baina bakoitza bere telefonoakin. Eta esatezu, haiko hitzeiten beraien artean telefonoz. Aluzinantia da hori ikustia, esatezu, nola aldatu da gauzak. Elkarren ondoan daude, baina ez daude elkarrekin. Ez da begitara behiratzen. Bai, baina horren aurrean zer egin dezakegu, ni akordatzen naiz telebista asmatu zuenean, asmatu ez, telebista sortu zanean, gu oso guraso modernoa ginean, eta gure etxean ditzion telebistik. Eta gure semia, Ekai, telebistik gabeko etxean zeon. Ekai, musuaz. Eta orduan, Ekai eketzun nahi etxea etorri, porque bere lagunen itxian bazeon telebista, eta telebista ikusi nahizu. Eta orduan suerti eukinun orduan ere ezagutzeko Lolo Rico da pertsona bat telebistan kargo handi bat eukizuna eta programa oso onak eta oso aurrerakoiak eintzitunak, La bola de cristal da olako pelikula. Zarautza etorri zan lagun batzuen gana. Eta orduan ingendun afari bat. Eta komentatu nion, ze gertatzen zitzaigun itxian. Eta esan zian, Marije, txorakeri bada aurrerapena hoien kontra jartzia. Ezin dezu ezarrein. Behar dezuna da, telebista, zure semian onduan eserita elkarrekin ikusi, eta esan, kritikatu, edo hitzegin behituz esaten hori gezurra da, hori egitea da. Zan nahi dut, aurrerapenak hor daude, eta aurrerapenan kontra ezin da. Baina bai jakin behar deula nola erabili. Nola kudeatu. Eta hori da ez dakitena. Bueno, agitzen deu bidea ere unigu bizitzen zehar aurreagoa zela, Marije, ez dakit nola eskerritu momentu hau. Mila bihartzez esker momentu hau paretzea. Zuri, nahi ematea gaitikan aukera hauedanak esateko, oseake... Mila esker zuri, Eugeni. Ikuslei agutu hauetik enbidia pizkat emango diego elkarrekin bazkalduko dugu horren gainen eta gozo. Oso ondo, hori bai. Bilaleko diego musu eta gubar ikuslei. Venga. Agur. Agur. Agur benur, dejan jogu.